iritsi da, iritsi da! Bazen garaia, bazen garaia! Eskerrak eskubiai, eskerrak eskubiai! Hementxe da, da, ez, hau ez da, da, da. Durangoko azokaren 54. edizioa zari gara, Bizkaiko hiribildu honetako kultur erakusleioa. Eskaparate politiak jarri dituzten honai, aurten guzta, dotore asko erakutsi, eta bide batez, diru pixka bat egiteko. Egun hauetan asko hitz egingo da azokaren A aldeaz. Baina zer ote dakigu B aldeaz? Ilargiaren alde iluneko biztanleak ere ez algara? Gantxet, strike back! Ibai, ez? Bai. Abadino. Berriz. Ah, berriz, berriz. Berriz. Ba, vale, vale, vale. Txakur berde urdinen artean, txakur gorriak. Zaizate hemen. Ba, txakur gorritasuna aldarrikatzen. Maloetako bat. Hemen ze, basakatu asko aldabilo. Ba, ez, ez, ez. Nahiko katukume izan dira gehienak, eh? Ba, bai, basakatu gutxi gonda aurten. Basakatuak igual atxaldeko behatzetatik, o gaueko behatzetatik aurrera. Eta Palentinoan, eta Plateruenean, eta bai, bai, egongo dira. Ordu txikietan egongo dira, fijo. Bueno, Durangoko azoka, zenbat urte zuek Durangoko azokarekin harremanetan edo? Onda nahi zela, ma bost ogei urte, bai. Batutan juer gara eta bestatuan azokara, baina. Geixo juer gara, ez? This is the police speaking. Ambientia dago, eh? Teekin ikasi dugula ez dela mozkortu behar azokaren bezperan, eta itxon behar dela larun bata, larun batean mozkortzen giren. Jende gaztearen gan, esperantza handia dauka jarrita, baino iruditzen zait, bueno, esperantza bere hortan ere ez dala elikatzen, jaten eman behar zaiola, eta hortarako, ba, bueno, baliabideak jarri behar zaizkiola. Ideologikoki ondo dago, baina gero, ba, bueno, gero daneti da gure. Daneti da gure. Aldo nintzen etxean, urrengo egunean, ja, ospital guztiak garakatua, poliziaren komisaldegiak, eta gara, eta gara, gara, horretan gainera, izakelako telefono hori gabe, beraz, historia ilunak egon badaude. Zure zenbagarren aldia hemen Durangon zaudela? Lan egiten hemen, bani helein aldia da. Irudienea, zer da irudienea? Irudienea, ba zinema eta aurrentzako, jendearentzako munduari, mundua ezagutzeko zer nolako gauzak bizi izan duten gure arbasoak edo. Zer dakau Durangaldea? Ba bueno, Urkiolako Parke Naturala, besteak beste. Abenduak 6an Izurtzan Gaztardogi azoka dago. Beraz, zer egin ikusi eta ikasi badago Durangaldean egun hauetan. Bueno, eta hemen, San Agustinen, estenatokia. Estenatokia. Landako estenatokia, pixka bat, zer da? Arte eszenikoei eskainitako gunea. Ez dakit, hola, anekdotarik edo kontatzeko, edo pixka bat, hola, mila eukiko jozu bat, maten bat, hola. Jo, baina zekorretan holan... Batan, bote prontuan. Bestaki, jene... Hola, gure artean ez da inoren enteratuko. Ez ez da enteratuko, baina, bueno, ez dakite, gaur, zagite. Oaindik ez, aurtengo anekdotarik, digo, bai, ezkoa edo besteutakoa gola bat ematen. Pentsatu barko garrapatzen nauzu zagite. Ba, beraz koloratuta ez. Bai, bai, ez dakit. Ez digu kontatu nahi. Era zu goratzen da, Alzheimerra. Desastre da. Soka pastel bat izango balitz, ze osagai edukiko lituzke hola rezetak. Ponchop. Ponchop. Pastel bat izango balitz, bueno, ba, bizkotxozko izango litzateke, ez? Lagun bat ez zeban, ba, hola postureo kultural asko. Sarrin liburua fijo gauziko, hori urtero. Bueno, gozoa, niretzat, behintzat, niretzat gozoa gehiena. Gizarremanetan beti dauen bezala, ba, lantzean mikatza, garratza. Turn down for what?
Vale. Bueltatuko al da horoskopoa Euskal Prentsara? Ezagut, ondo printzipioz. Bai, bai. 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 Jende gaztearengan esperantza handia dauka jarrita. Lanteiatu gainean, ilargia erdian, eta zu gortz begira. Aste azkena, gabeko 10etatik aurrera. 11 telebista. 11 telebista. Venga, va. Adiós.